Lehen Gabon esan dizuete eta orain ere gauza bera. Badakizue ari gerala gogoaren arabera. Ta ze ordu da hauzen zarrenen galdera. Inork ez digu eskatu baina lanean hasiko gera. Errespetua ala da eta Gabon den hori lehenbizi. Afal orduan izan omen da, bertxotan nahiko eskasi. Baina jan eta edan egin gabe, ontan ez dakigu kasi. Ta jende askok ez du egiten, atzo etorri eta gaur hasi. Atzo etorri eta gaur hasi, norbera bere lanean, ala beharrez punta banatan, gaur nola ipinigean. Aitor sukalden unai ezkutun ibarra aldamenean. Igual neroni jarriko nintzen, tokia proposenean. Ontara ezkero barra ertzean daude zuretzat baldintzak. Berazu bertan jarri zeratan niek egokia deritzat. Ta egia da bai punta banako lekua degu bakoitzak. Alere lasai ez gaude haserre, edo oraindik ez behintzat. Oiartek nola berez baduen ezkerresku bigoita be. Gela ontara etorri naiz ni, ta aurtengo nobedade. Ni heldu aurretik bi bertsolari jardun omen dira grabe. Ta gustorago kantatuko det bi hoiek ikusi gabe. Berandu xamarrasi du honek, ostiraleko dantzea, tokatu zaigu ustekabean, larun batera heltzea. Unairi berriz tokatu zaio golpetik asko zartzea. Gaur horreatik erabaki deu iskutatuta jartzea. Badakizue guri lagunak ondo etortzen zaizkigu, naizta ondora bildutakoan badiren nahiko kastigu. Unai gordera nola joan den denak zerate testigu. Pasatxokora esan diogu behingoz kaso egin digu. Ondoko gela zapaldu eta hauek mingainetik tira. Lasai zaitezte ezpai naiz joango hemendikan urrutira. Aitorta Iker hortxe ditugu eta badute diztira. Oikizkutatzen saiatutaren nabarmen ibiltzen dira. Aspaldi hontan pasadia gu elkarren ondo
egon denbora, ta ikusten degedadea ginezegula ein mejora. Unai laguna sarratu data temperatura gora, benga ondoan onartzea ugu, etorriari ondora.